izango naiz txoria. Eta antzerki honetan aditzen. Kaixo, ni Aitana naiz eta antzerki honetan izango naiz pagoa. Nik Kape naiz eta antzerki honetan Izeia izango naiz. Nik Claudia naiz eta antzerki honetan Aizea izango naiz. Oso. Oso ondo, txalo. Egun batean, txori txiki bat bizi zen. Txoria hegoa hautsita zegoen, eta ezin zuen hegan egin. Eta basotik zebilen poliki, leku baten bila. Orduan aurkitu zuen Aritza, eta esan zion Aritzari. Aritza! Hola! Esan zuten, albiro, iatuarentzat. Aritza! Adia zure ostoetan bizitzen. Utziko didazu zure adarretan bizitzen negua iritsi arte. Estela? Aritzak esan zion ez, bestela jango zizkiola eskurra. Ikusi nola egiten eskurra? Txoria triste, bueltaka jarraitu zuen basotik alde batera eta beste. Eta orduan, pago bat aurkitu zuen, eta esan zion. Pagoa, utziko didazu. Bestela, nire ostoak euskatu dituz. Alde mendi! Txoria triste jarraitu zuen basotik alde batera bestera. Inork zion bizitzen zen, galdetu zion bati, beste bati. Eta azkenean lurrera erori zen tristekin. Eta orduan, ahots bat entzun zuen. Sartu. Eta aukeratu. Eta txoritxoa Izeiaren adarretan egin zuen bere kabila. Eta han igaro zuen negua eta udaberria iritsi zenean sendatu egin zen. Eta orduan, haize hotza etorri zen, udazkeneko haize hotza. Eta esan zuen haizea. Eta putz egin zion Aritzari. Eta putz pagoari. Bai, eta Izeiari putz egin behar zionean, txoriak esan zion. Beta oso ona da, uzirik bera arabetan bizitzen. Orduan, beste basora. eta Izea beste baso batera joan zen.